Eharra zerean egi esan, danak nahiko antzekoak eta aurtengoak behintzat onak, tokatu zaizkigu beste urte batzuk pixka flojoxo egi izan. 20 sagardo zerean konkursorako bai. Bakoitzantzako pertsonala da, ez da, baina niretzako sagardo mikatzak eta gero zaporea uzten dutenak ahoan gehien gustatzen zaizkitenak izaten dira. Aparra behiratzen diegu, kolorea ere, gero sagar usaina ere hartzen dugu, eta gero zaporean, ea zaporea gehatzen zaizuna hoan, zapore hona daukan, kimikoana estan, eta horako gauzak. Hogei parte hartzailearen sagardoa dastatu ondoren, 130 punturekin Iruin sagardotegiko sagardoak eraman zuen 54. sagardo dastaketako txapela. Bigarren postuan Eula sagardotegia geratu zen 128 punturekin, eta hirugarren postuan Oiarbide 126 punturekin. Posten naiz, badia urte batzuk hemen irabazi gabe, uste azkenekoa 2005 nola. Orduan banakan kezka bat, laizte tokatu berdu eta nahi tokatu zait, suerte bat. Bueno, benik hemen Tolosan asko irabazi bai ditut, aspaldikoa naiz, aurten jubilatzen naiz, orduan posten naiz, nire azkeneko urtea honetan saiature bizkak eixo egin naiz eta sagardo oso onak atera dira. Nik uste dula antzineko aitonak erakutsitako sagarrak haik manejatu, antzinako sagarrak eta sagardu antzinako erara inda. Eta goatzen naiz usaiaik eta hor gehien baloratzen dena usaia.